Gaur erabiliko dugun programa Reaper izango da. Audioak multipistan grabatzeko doako aukerarik egokienetarikoa. Teknikoki ez da doako software bat. Froga bertsio infinitu bat dauka. Hau da, deskargatzerakoan aukera dakagu 60 euroko lizentzia bat borondatez ordaintzeko, baina ez da beharrezkoa. Eta zer aldatzen da froga bertsioan? Ez errez, dendena berdina da. Horrelako programa bat erabiltzeko gai bagara, edozein dau erabili dezakegu. Hasteko, proiektu berri bat egin nahi dugula esango diogu programari, gero, Save Project, hau da, proiektua gorde klikatzen dugu, eta gordetzen dugun karpeta horretan, bai proiektua eta bai grabatuko ditugun audio guztiak gordeko dira. Lehenik eta behin, programari zerrekin grabatu behar dugun esan behar diogu. Horretarako, Options Preferencesera joango gara, eta Audio Device-en soinu txartela aukeratzen dugu. Hau da, zerrekin grabatu nahi dugun esan behar diogu programari. Ordenagailuan etortzen denarekin edo aparte daukagun besteren batekin. Gaur, adibidez, ASIO interface edo soinu txartela erabiliko dugu. Eta ikusten dezuten bezala, sarrera eta irtera ezberdinak agertuko zaizkigu. Programaren goiko aldean ezkerrean aukera azkar batzuk ditugu. Proiektu berria, proiektu ireki, gorde, metronomoa, desegin, berregin, eta beko aldean mezkladora dakagu. Orain ez da zer agertzen pistak oraindikan ez ditugulako sortu. Orain pistak sortu behar ditugu. Ezkerreko aldean xaguaren eskubiko botoiari eman eta new track aukerari ematen diogu. Hauek banaka edo taldeka sortu ditzazkegu. Pista hauek gitarra eta hotsarentzat izango dira, bat bakoitzeko. Pistak izendatu daitezke, doble klik laukitxoan emanez, eta baita kolore aldatu ere. Modu honetan, gure proiektua txukun-txukun mantentzeko. Pista hauetako bakoitzean, botoi borobil gorri bat dago, eta horrek balio digu pista aukeratu, grabatu eta patxatu alizateko. Hau da, pista honen seinalea nondik jaso behar duen esateko. Gusten degun bezala, pista bakoitzean, input desplegablean, bi aukera agertzen zaizkigu. Kasu honetan, Midline bat aukeratuko dugu, eta beste pistan, Midline bi. Behin hori aukeratuta, txartelan, fizikoki sartu ditugun instrumentu edo seinalen garrantzia hartu behar dugu. Hau, soinu txartelatik egiten da, eta sarrera bakoitzaren potentziometrarekin egiten da. Hau, pixkanaka igotzen joan behar gara, seinalea -18 eta -3 dezibelioko tarte horretan eduki arte. Seinalez pasatzen bagara, arrosa gertuko zaigu pista, eta +00 lauki txikiari emango diogu berri sartzeko. Borobil gorria, hau da, grabatzeko botoia soilik lehenengo pistan aktibatuta utziko dugu, eta menuan dagoen grabatzeko aukera sakatuko dugu. Modu honetan, ikusten dugu nola lehenengo pistan audioa grabatzen ari den. Beheko mezkladoraren aukera pantailatik entzeko, View eta Mixerri eman behar diogu. Pista batera audertxibo bat ekartzeko, pista sakatuko dugu, Insert, Media File eta nahi dugun artxiboa aukeratu behar dugu. Bi pistak dagozkion artxiboekin ondo ikusteko, beko eskubiko aldeko minusa sakatuko dugu. Orain, 7 pistak dazkan proiektu berri bat kargatu dugu. Lehen bezala, pistak sortzeko, ezkerrean eskubiko botoia sakatu eta Insert Multiple Tracks aukeratu. Izen aldatzeko, pistaren gainean bi klik eman, eta kolore aldatzeko, pista bakoitzean eskubiko botoia sakatu eta track kolorri eman. Eta bertan, nahi dugun kolore aukeratu. Grabaketa multipista bat egiteko, gure metronomo edo klaketa maitea erabiliko dugu. Goian, ezkerrean izkinean dugun karratutxoa da, eta ezinbestekoa da, erreferentzia bat izateko. Gure zuzendaria izango da. Baita ere, pista bakoitza bakarrik entzun edo eta muteatzeko, hau da isiltzeko, aukera dago. M botoia muteatzeko balio du, eta S botoia nahi dugun pista bakarrik entzuteko balio du.
Beko sekzio honetan aukera ezberdinak ditugu. Hasierara edo bukarara joan, grabatu, erreproduzitu, bukle egin, gelditu eta pause. Pista guzti hauek goian ditugunen berdinak dira. Hemengo borobiltxo hau pistaren volumena igo edo jaisteko balio digu, eta beheko mezkladoretik ere egin daiteke. Pista berdina da eta. Pista eskuin edo ezkerreko aldetik entzuteko, pan deitzen den potentziometro hau daukagu, paneatzeko erabiltzen dena. Lehen aipatu bezala beheko mezkladorea eta goian dazkagun pistak berdinak dira, eta ezkerrekoa guztien geiketa da, master deitzen dioguna. Audio guztia hortikan pasatzen da. Track baten zati bat moztu nahi badugu, eskubiko botia sakatu eta split items aukeratu. Zati hori kentzeko, eskubiko botia sakatu eta remove items aukeratu. Pistaren zati handiago bat kendu nahi badugu, pistaren alde batetik hartu eta sagoarekin arrastaka egin. Gogoratu gutxiro proiektua gordetzeaz, edozein arazo dela medio egindako lana ez galtzeko. Horretarako, file sakatu eta save project. Pista bakoitzean efektu edo plugin bat sartu nahi badiogu, FX karratutxoari eman behar diogu. Ripperrek bere efektu propioak dauzka. Adibidez, ahotsari ekualizadore bat sartu nahi badiogu, FX botoia sakatu eta ekura goaz. Ekualizadorea gaitasuna daka frekuentzia bakoitzaren volumena igotzeaz edo jaisteaz. Frekuentzia grabeak, erdikoak eta goiko frekuentziak altuenak direnak. Gitarrari adibidez reverb bat sartu nahi badiogu, FX botoia sakatu eta reverb sekzioan sartzen gara. Efektu horren parametroa frogatu eta gehien gustoko dugun moduan jarriko dugu. Jakin ere, efektua aplikatu dugun pistan FX botoia berdean baldin badago, efektu hori aktibo bezala egongo dela. Ordea, gorria baldin badago, efektu hori desaktibatuta egongo da. Instrumentu eta ahots bakoitzak bere ekualizazio propioa dauka, eta honek balioko digu grabatu dugun seinalea garbitzeko edo fideltasun gehiago emateko. Interneten hauetako taula asko daude. Azkenik, nahasketa egiten dugu, hau da, instrumentu eta ahotsen volumenak moldatu. Normalean, ahotsa gehiago entzuten da instrumentuak baino. Volumenen arteko joku hori mezkladoraren bitartez landuko dugu. Master hau, WAV edo MP3 batean bihurtu nahi badugu, lehenengo abestearen iraupena nondik norakoa den esan beharko diogu goiko markadoren laguntzarekin. Gero, archif, renderragoaz eta besterik gabe aukeratu formatua eta kokalekua. Bukatzeko, render wine file aukera sakatu eta listo. Dena ondo dagoela jakiteko renderizatu dugun tokira joan eta archiboa irekiko dugu, ondo erreproduzitzen den ikusteko.
Eta hau izan da guztia, gustatu bazaizue, Reaper programak ematen dituen aukeran hitzetan sakontzera gonbidetzen zaituztet. Hurrengora arte!